ariketan zatiki algebraikoen biderkaketa agertzen da. Zatiki algebraiko hau honekin biderkatu behar dugu. Horretarako saiatu behar gara deskonposatzen zenbakitzailea zatiki algebraiko bakoitzarena eta izendatzailea. Ikusten dugu, x ezin dela gehiago deskonposatu, 3 ere ez, x gehi bat ezin da deskonposatu, ezin da biderkagai komuna atera, hemen x karratu, geratzen dira dauden moduan. Orduan, orain egiten duguna da, marra bakar baten ipini biderkadura. Ez dugu biderkadura burutuko, bakarrik ipiniko ditugu biderkagaiak bata bestiaren alboan. Eta orain begiratzen dugu. Zerbait simplifikatu aldan ikusteko. Kasu honetan, x biderkagaiarekin zatitzen badugu zenbakitzailea eta beste x batekin izendatzailea, geratzen da emaitza 3 zati x gehi bat. F kasuan zatiketa bat daukagu. Zatiki algebraikoen arteko zatiketa bat. Saiatzen gara, deskonposatzen, biderkaketan esan dugun moduan, deskonposatzen saiatzen gara, zenbakitzaile eta izendatzailea. Kasu honetan, guztiz deskonposatuta daude, beraz, orain egiten dugu zatiketak agintzen duena, gurutz biderkaketa. Horretarako, ezaztu, 3x gehi 2 orain, parentesi baten barruan joan behar dela bider x. Eta, zatitzailean, xken bat, lehen ez egoen parentesiarekin, baina orain biderkatzeko kanpotik datorren beste biderkagai batekin, parentesi barruan gordetzen dugu. Gauza bera x gehi batekin. Orain ez dugu biderkatu behar, kontuz. Ez dugu biderkatu behar. Egin behar duguna da, begiratu, ia biderkagairen bat dagoen, errepikatzen dara, goian eta behian, simplifikatzeko berarekin. Kasu honetan, ez da agertzen biderkagai bardina goian eta behian, orduan, derrigorrez, biderkatu behar ditugu. Hau, honekin eta honekin, emaitza geratzen da 3 x karratu, gehi 2x, zati eta behian biderkadura nabarmena daukagu. Beraz, zuzenean, x karratu, ken bat ipintzen dugu emaitza.